horretan barna, zaldietan ibiliko dire, udaletxera iritsi arte eta beren eskariak entzuko ditugu. Hemen ere bereziki ilusio handiarekin erekiko dugu, gaur ekarri dizkiguten oparia, ezta? Beraz, beraien martxa jarraitzen utziko diogu. Meltxor, Gaspar eta Baltasar, eskerri launit, bertu urte batez gure eta zoroitzeagatik eta gaur zuen bisita egiteagatik. Muchísimas gracias, parte de todos, por recibirnos un año más y traernos este regalito. Famoren txalo bat beraietako.
eta esker mila honi urtero dugun hitzordu honetara berriz ere etortzeagatik. Esker mila honi Elizondo-ren izenean. Bienvenidos al pueblo de Elizondo y a nuestra cita anual que cumplís usualmente todos los años. Mire esker, hotza pixka pasatu dugu, berez peruan, batzuk urduri, bertza batzuk arras urduri, baina bueno, orain, hiru errege dotore eta majo hauek ikustean, pasatzen dira hotzak eta pasatzen dira nervioak, pasatzen dena. Eta bueno, txistulariak ailegatzen direnean, gantzatuko dute aurrezku bat, gantzatuko dute aurrezku bat, eta gero galdera batzuk egingo dizkigu erregeak kontatzeko pixka bat gero bidaia nola izan den, zer ekartzen duten, zer ez duten ekartzen, eta gauza guztiak. aprobetxatuko dugu eta kuriosidadea kenduko dugu pixka bat kontatzen dakuten, bai? Behituko dugu lehenbiziko Meltxorri, Meltxor, urtutuko zara pixka bat? Lehenari. Bueno, Meltxor, nola izan da zuen bidai luze hoi, nola izan da? Kontatu pixka bat. Gabon, aurrena nahi dut eskertu, hemen bastanen iten duzuen harrera honagatik, Zerrik asko. Bidea izan du da eguna askokoa eta gogorra. Baina, bueno, alden bezala, egin dugu gameluekin eta zaldiekin, baina, bueno, opariak gaiatu dira eta, bueno, orain banatuko ditugu notare bat ezaretenean. Eta bidai luzenetan, zerbait harrigarria ikusi duzue, kontatzeko zerbait berezia, algo sorprendente, que habéis encontrado en el camino. Harrigarria dago denetik, baina nik eruditzen naizen gauza bakarra da, joaten garen leku guztietan, eskuzabalki hartzen dakutela. Eta azkeneko galdera bat Meltxorrendako. Ikusi dugu opari pila bat ekarri dituztela, igual bertu urtetan baino gehiago, baino ikatza ere bai. Eta nik uste dut ikatza ere bertu urtetan baino gehiago dela. Hala da?
Bueno, hori beti dago norbait ere pixko gaizki portatzen dena, eta horregatik badaezpadare ekartzen dugu, baina gero dezigituko dugu nori eman eta nori ez. Baina gehiena konpari izan dut da. Bueno, Meltxor, eta ez dakit zerbait galdetu nahi diezu Elizondoko aurra hoi? Ongi portatuta hori galdetuko die bana, hori bakoitza diferentea da. Esker mile, Meltxor, ez dugu nekatuko gehiago. Esker. Eta Baltasarri deituko diogu, ea Baltasarri ze kontatzen dakun, Torri, favore. Gau nahi. Barkatu, mili erratu nahi Gaspar. Hau zen ikusteko ja erne zineten zuen, Aitzen da ongi? Bueno, Gaspar. Zer moduz? Bidaia luze hauen eta gero nekatuta, edo nola? Bueno, nekatua kopilote bili gara, tarteka, Meltxorren gibeletik, bilia dena jakintza dugu. Aizen da? Aitu diote? Meltxorren gibeletik etorri dela, Bueno, Gaspar, eta aurten opari haunitz eskatu dituzte aurra hauek, bueno, aurrek eta ez aurrek, baina hola, opariren bat errepikatzen da gehiago, opari izarra regalo estrella hori badago, gehien eskatu dena edo? Pau Patrol, animaliak bai, zerriak eskatu du baten, itxilik ekontzatan. Eta lortu duzu, guztia, lortu duzu? Ederki kostata, baina, hemen baztan inguruko mendizoko horietan batzagon baton bat bidea. Bueno, Gaspar. Esker mile, baina iduzu zerbait galdetu? Lehen ikusi dut batzuk hor barna, gaiztakeriak egiten, bata bertiri bulkaka, hori galderik ez, hori ikatzat. Oi, bakoitza jakin du nola ibili denek. Esker mile. Eta orai bai. Orain deituko diogu. Nori, Gaspar? Baltasar digu. Baltasar, favore, etorri. Gabon! Ongi zarete? Hortxe! Gu konten dago, tori gaur, kusiko zuek konten dago. Ongi! Arrazongi, Baltasar, ze ongi. Konten zaude, hainbertze jendearekin hemen? Bai, dago jendean asko dago, Jendea honi tutorri da, bai. Jendean, dela konten dago eta gure bai. Ze ongi. Eta, bueno, ez dakit, norbait falta baldin bada, si alguien ha podido venir, no ha podido entregar la carta, ¿qué podemos hacer? Sí, bueno, mandamos a saludos los que no han podido estar aquí, bueno, los que están enfermos que querían estar y no han podido, los que saben que están en el trabajo, no han podido estar, mandamos un saludo a ellos, a ver si el año que viene están aquí, los que están enfermos y están, que se mejoran para el año que viene están aquí, y hemos traído regalos para ellos también, aunque no están, pero mandamos un saludo y... Sale, bai, izkerrera hauek magoak dira, Naiz eta ez egon badakite. Bueno, Baltasar, eta mezuren bat zerbait erran nahi diezu? ¿Quieres decirles algo? Bai, ni nahi dut galdetu zure umea, ez da ama eta aita. Zure umea, zuek nora portatzen zure ama eta aita itxea. Zuekin, nora? Ongi?
oke, eta zuek? Bai, seguro? Bai, oso ongi. Eta, ni nahi dut beste kantzon bat, ni ulertzen beste umea kantatzen gaur. Eta ni nahi dut zuek kantatzen. Eta ni, primero ni, eta gero zu. Bai, nora hasatzen da. Pintxo, pintxo, gure txakurra da. Pintxo, pintxo, bere zela du. Azu humorea ekarri duen Baltasarrek, ze ongi. Eta baitero euskara ongi kasi ere, Bueno, galdetu dizkigu gauza batzuk, eta orain erregeak mantxo-mantxo jautsiko dira hor udalaktiko arkupera, eta musu emateko egonen dira, bai, orduan bakoitzak aukeratu nahi duzuen lerroa, nahi baduzuen Beltzorrekin, Kasparrekin, Baltasarrekin, bai, eta aukera izanen duzue musua emateko. Shh.
presaz belena, guk bila dezagun alden lehenena. Erregea datoz, presaz belena, guk bila dezagun, alden lehenena. Ate txokoan oliardi, batak bestea dirudi, etxe honetako etxeko Andreak ama Virginia dirudi. Ama Virginia, zuzara zeruko erregina. Erregeak datoz presaz belena, guk bila dezagun alden lehenena.